begiratu atzea, hortzi mugak suta, gure begien zeruka. Begiratu maitea. Zer esan nahi du Zorrotza bezalako klub batentzat errege kopa hemen izatea? Bueno, pues egun polita izan da, Atletik kopa irabazi zuenez, pues aukera izan dugu kopa auzoare ekarratzea, eta bueno, pues egun ikusi duzu ez, jende pila bat egon da, eta bueno, pues oso giro ona eduki dugu hor zelaian. Nola baloratzen duzue aurtengo denboraldia? Lehengo mailan nagoen taldeari, Zorrotza, futbol taldean, hasi ginen oso ondo, baina gero denboraldiaren erdian pizka bat partido txarrak eduki genituen, eta azkenean, en tierra de nadie geratu gara, eta espero dugu datorren denboraldian hobeto egitea. Zuen ustez, hurrengo denboraldian igotzeko aukerak egon aldira? Aukerak bai, beti izango dugu aukera, baina horretarako talde ona egin beharko dugu, eta horretan daude batez ere nagusiako entrenatzailea. Eta horretan ere daude, direktiba eta guk aldugunean laguntzen diogu, baina gure lana ez da lehenengo taldearekin egotea. Nola baloratzen dituzue Zorrotzako B kategoriak eta nola ibili dira denboraldi honetan? Eko kategoriak poliki joaten dira hobeto. Hasi ginen orain dela 7-8 urte proiektu honekin, talde bakarra geneukan, oraintxe bertan badaukagu 8-9 talde, eta poliki ja osatzen du kategoria guztiak, eta oso ondo egon gara aurten, liga bat irabazi dugu, eta espero dugu datorren urtean ere oso ondo egitea. Zer suposatzen du Zorrotza bezalako klub batentzat eta nola baloratzen duzue orain dela urte gutxi berrireki dituzuen labaseko instalazioak izatea? Hombre, labase berriro erabiltzea, sekulako berri izan zen guretzat. Gainera, Mikel eta biok urte pila bat jolastu dugu labasen eta ikusi dugu egon den dekadentzia, zelai horretan. Eta orain berriro, txikitsuek berriro erabiltzea eta, gutxienez kalitatezko zelai bat eukitzea, izin zen kriston ideia ona. Hala eta guztiz ere hori asko gustatzen du, bai diruengatik eta bai direktibak egin duen lan pila bat egin du hor, eta hori zaindu behar dugu. Baina, ojalá, hurrengo urtean oraindik instalazio beagoak izatea espero dugu. Zein mezu bidaliko zeniokete zalei eta Zorrotza auzo guztiari datorren denboraldiari begira? Mezu da saiatuko gara berriro igotzen lehenengo taldean, hori talde polita egiten ari gara, aukera asko izango ditugu igutzeko, eta gero beko taldetan jarretu behar dugu linea honetan lan egiten, labasen ere aurrera egiten lanean, gustatuko litzaiguke ere labasen auzoko taldeak ere partizipatzea, parte hartzea, eta espazio hori berreskuratzea guztiontzat, guztiok erabiltzeko. Zerbait gehiago esan nahi duzu edo... Ez dakit, pa Zorrotza, pa Atletik, gaurko paituko den eta nahi duzunerako. Mila esker guztiagatik eta sorte hon hurrengo denboraldian. Zuei, asko, mutilak. Mildegi ertza